Ibai Zabal argitaletxeko Albertorekin gara. Bueno, Alberto, 5. eguna. Gaur igual jende maria ez da hain handia, baina zela joan dira egunak? Egunak joan dira ondo, jende animauta egon da, eta erosketak, nobedade asko atera dira, eta jendea betiko moduan, beti azken eguna beti igual lasaioa izango da, baina valorazio ona izango da, esango nuke. Positiboa, zuek hemen urtero egote zarete, ezta? Eta hemen egotea ezinbestekoa da, ia, ez? Normalien beti jartzen dugu oso pasillo honetan gaude, eta ez dakit ondo, normalean beti hartzen dugu, eta beti publikoen artean beti erantzun positiboa izan da. Elkar liburuetan gara, Juan Mari Larrartekin, Juan Mari 5. eguna, azken eguna, eta zela joan dira egunok? Oso ondo. Nik uste, sensazioa bintzat izan da jendea ibili dela. Agian jendea ibili da oso orekatuta, ez da izan egun bat gehiagizkoa eta hurrengoa oso gutxikoa. Agian gaurkoa da egunik lasaiena, batez ere bi jai egunetan oso ondo, eta sensazio ona, azoka txukun jundaren sensazioa bintzat. Helburua salmenta dira, hori baino gehiago? Nik uste helburuak batzuk direla azokari dagokion, ez? Bata salmenta, hau azkenean salerosketa gune bada, eta hori importantea da. Honek mantentzen du kulturaren industria, eta kulturaren industriari mantentzeko azok honek pausu importante bat ematen du. Bueno, eta Txartxaloren erakustoki honetan, Itziar, 5. eguna, azken eguna, eta valorazio eskegu. Zer moduz joan da? Gaur arte oso ondo, gaur agian da nire ustez egunik flojoena edo jende gutxien dabilen eguna, baina atzo arte oso ondo joan da azoka, bai. Salmentak nola joan dira? Ondo, gustora, konten gaude, bai. Zein izan da, salduena? Hemen dazkagunen artean aipatuko nuke dinosauro handien liburu handia. Hoxe izan da arrakasta gehien izan duena, oso ikusgarria delako, dinosauroen gaia oso erakargarria da umentzat, eta, liburua bera oso marrazki ederrak ditu, orrialde edagarriak, eta horrek egiten du bereziki erakargarri.